Aztertuko dugu zelako egoera ekonomiko kaskarrean gauden, krisialde sakon batetan gaudela, gure ekonomiak berantz egin duela, langabeziak gorantz, enplegua ere desagertzen joan da, horrek asko kezkatzen gaitu, hori da euskaldunok daukagun, herri honek daukan oraindik oraingoz behintzat arazorik nabarmenena eta larriena, horreri aurrera egitea. Beste inguruko herri baino zerbait hobeto gaudez, Espainiako beste erkidegoekin, baina halanda guztiz gaude behardan besteko egoera honean, eta horretarako hartu behar dugu neurri batzuk. Badakigu egoera zaila dena, eta lasterra hemendik egun batzutara guk hauteskundeen aurrean programa ekonomiko bat aurkeztuko dugu, hor neurriak zehazten, sektoreka, eta erronka nagusia izango da, ekonomia bizi berritzea, eta bizi berritzen den neurrian enplegua sortu. Horretarako neurriak daukaguz, planteatuta, finantza ikuspegitik, enplegu ikuspegitik, industria arlotik, eta hori da gure helburu nagusia hauteskunde honetan ekonomia aldetik. Hau da, ekonomia bizi berritu, bailaraka, eskualdeka, enplegua bentsat gehiago galtzen ez joatea, lehenengoko neurria bentsat urrengo hileetan, hori da, enplegu gehiago hori galtzen ez joatea, eta, datorren urtetik aurrera, apurka enplegu berria sortzen joateko. Momentuan gauden egoeran, helburua enplegu gehiago ez galtzea. Neurri batzuk hartuz, finantza ikuspegitik, laguntzak emoten enpresa txikiak. Guk 95% herri honetan daukagunak enpresa txikiak eta ertainak dira, eta behar dute oinarrizko finantza baliabidea. Eta gero hortik aurrera, enplegua sortzen poliki-poliki, 4 urteetan helburua daukagu bentsat gazteentzako 20.000 lanpostu berri sortu 4 urtetan. Erabiliz dauden lan merkatuan kontratu ezberdinak gazteak kontratatzeko. Eta hori da, erronka nagusiena. Ekonomia sustatu, bizi berritu eta enplegua sortu. Enplegua sortzen dugun heinean, horrek sortzen duena da baliabide gehiago administrazio guztiei, udalei, aldundiei eta jaurlaritzari, eta administrazioak egiten dute gizarte politika. Eta gizarte politika ere partekatu behar da ekonomi politikarekin. Biak partekatuz eta ondo orekatuz egiten duzuna da herri aurreratu bat. Asmoa daukaguna da laguntzak bereziak kontratatzeko gure enpresa txiki eta ertaineri gehiago ematea daukagun aurrekontuekin, aurrekontuak ere mugatua dira, ze aurrekontuetan egin behar duguna da une honetan usten dugu garrantzitsuena da ere sustatu enplegu zuzena sortzea. Eta horretarako baliabide gehiago erabili prestakuntzatik. Prestakuntzak une honetan ere beharra dauka, baina horko baliabide batzuk une honetan behar duguna da prestatua dauden hainbat gazten lan merkatuan sartu. Eta horretarako erabili daukagun baliabideak bentsat urrengo 2-3 urtetan prestakuntza arloan, zuzenean kontratuak egiteko lan merkatuan gazte esitu eta prestatua daudenei. Hori izango litzateke. Kontuan eukita ezin dugula esan baliabide gehiago egiko duguna. Baizik eta birrantolatu daukagun baliabideak, daukagun dirutresnak, eta momentuan lan kontratu zuzenak egiteko, gazteentzako, erabiliz prestakuntzarako dauden baliabideak. Laguntzak emoten enpresa txiki eta ertainei. Hori izango litzake, esaten da modun enpleguko txoke programa bat.